Grezian gertatzen ari denaren ondorioak Euskal Herrian aztertzeko orduan, bi ikuspegi ezberdinetatik azter daitezke. Ikuspegi, epe laburreko ikuspegia eta epe ertain edo luzeko ikuspegia. Epe laburrera batez be azpimarratu beharko da, ziur aski, merkatu finanzieroetan sor daitezken ezegonkortasunak. Arrazoi diferentengatik, baina batez be, interestasen diferentzialetan sor daitezken ondorioak eta bursa merkatuan batez be. Ikusiko dugu bebai erabaki politikoak, gerta daitezken erabaki politikoak zelan mugitzen dire, baina ezegonkortasun batzuk edo beste batzuk gertatuta epe laburreko ondorioak batzuk dira eta epe ertain eta luzeko ondorioak oso diferenteak. Epe ertain eta luzeko balizko ondorioak neurtzeko orduan ikusi behar dugu zer gertatzen den Greziaren kokapenaz Europar Batasunearen barne eta Eurogunearen barne. Neurre handi batean Grezian gertatzen ari dana aukera historikoa bat dalako Eurogunearentzat. Arrisku historiko bat bebai jakina, baina aukera historikoa bebai. Arrisku historiko eta aukera historikoa neurre handi batean ontxe bertan erabaki daitekelako zen izango dan Eurogunearen etorkizuna. Ez dugu oztu behar, krisialdia lehertu zanetik aurrera, iaia hau batez aditu gehienak hasi ziren onartzen, Eurogunea indarrean jartzea, edo behintzat Eurogunea indarrean jartzea jarri izan moduan, hankasartze historiko izan zala. Zeo zer egin behar zan horren aurrean, baina beldur politikoengatik batez ere, eta batez be transizio garaiei buruzko, transizio garai horreko beldurrengatik, ez ginen ausartu, Europa ez da ausartu, emon berreko pausuak emoteko Eurogunea berregituratzeko orduan. Pauso horiek etorriko dira, eta Euskal Herriarentzako ondorioak, onak, txarrak, edo izango diran, segun ze irtenbidean bilatzen den. Ez dakigu, Greziarekin gertari daitekena, Greziaren zako ondorio estrategiko, ondorio politikoak izango dituen bakarrik, ala Eurogune osoarentzako. Eurogunea aurrera jarraituko duen ala ez, edo zein esparru monetarioak geratuko diren bizirik Europan barne.